Azkeneko asteotan jasan den guztiarekin, esan diren guztiekin, esan diren gezur guztiekin, ba, bueno, erabaki zaila izan da, baina uste genuen erabaki hoberena zela, bizi dugun garaiagatik arduraz jokatzea zegokigulako, eta guk ez genuelako nahi, askok nahi duten, konfrontazio egoera horretan sartu, eta bueno, guk aspalditik garbi dago guk elkarbizitzaren aldeko norabidean lan egiten degula, giza eskubideak respetatzeko eskatzen degula kalean, eta horretan jarraituko degula, garrantzitsua iruditzen zaigulako elkarbizitza baterako eskubide guztiak errespetatzea, eta hori da gaur ere Arrasaten egin naizena, eta azkenean Euskal Herriko plaza guztietan egingo dena. Bai, hemen Arrasaten azkenean denbora zera maten martxa hau antolatzen, 31 eragile, 31 herriko eragile ezberdinek parte hartuko zutelako, baita bueno, talde politiko ezberdinetako norbanakoak ere bai, eta azkenean hemen egindako lan guztia, ba bueno, ezin izango da martxan irudikatu, baina bai garbi dagola horrek hor ikusten dela sareren indarra hori dela, aniztasunean, jende ezberdinen artean hitz egitea, ezberdinen artean elkar ulertzea, eta azkenean denok batera ba elkarbizitzaren alde egitea, eta batez ere ba presoek bizi dituzten eskubide urraketa guzti horiek ba bertan bera uztea eskatzea kalean, eta bueno, aspalditik esaten ari geran bezala, ba pauso positiboak ematen adiria garaio hontan, garrantzitsua da hori, bide horretatik jarraitzen nahi dugu eta gizarteak bide horretatik jarraitzen nahi du, eta hori da hortan lanean jarraitu behar dugu, ba azkenean lege edo ezohiko baldintza horiek bertan bera utzi eta lege arrunta aplikatzeko euskal preso guztiei. Bai, zalantzarik gabe, saren argi daukagu, aktibazioa dela, behar beharrezkoa dela, hemen pausoak ematen jarraitzeko, eta bai Arrasaten da, bai Euskal Herri luze zabalean, lanean jarraituko dugu, urrengo zita ere badaukagu, urriaren 23an Donostian antolatuta daukagun mobilizazio orokorrean, beraz, jende guztiai ere, dei egiten diogu, ba, bere herrietan, eta antolatutako mobilizazioetan parte hartzea, benetan hor dagolako, gure ustez, daukagun indarra eta hori hortan jarraitu behar dugu.